Ondo, Ilaski? Ondo. Ondo. Nire bai, aurrekoan gerturatu ditzaidan kalean indoala, ni luze bat, ikusle bat. Oso ondo. Gerturatu ditzaidan, nahi komodu arroputzean, egia zan. Gerturatu esan zian, Hanik, ze eta. Ni luzeko, zanik, bai. Ez dut egit, telebistan, guapoa zara, Hemen, ja, hanik, posible alda eta agurtu nuen. Eta orain, buruari bueltaka, pentsatu dut, igual persona horrentzat da misterio bat, ezta? Nola dira hauek telebistan hain guapoak eta gero, ez? Eta, badago trikimailu bat, mi luze, lagun, zurekin ari naiz, badago sekretu bat, eta erakutsi nahi duzu gainera, sekretua bentsia bukat gordeta, begira, da, hau. Pam! Zuretzako! Datozen lagun edeiakideak, bezedez! Mikel eta Mairu, Arantza eta Antxon, Oier eta Zoiartze, zer da hau? Zer da hau hori diot nik, kalean gerturatuta, telebistan askoz guapa gota, lasai, bezedez? Xoabe. Zer da hau? Zuek ondo, bestela? Bai. Mikel Mairu zehasi dugu, nahiko gogor gaurko saioa, ez? Ondo. Zuek prest? Diru pila bat irabazteko? Prest bai. Prest bai, egia da, prest etorri zinetela duela beste 3 saiorek, gaur laugarrena duzu, Ari gara, aurrera eta aurrera, baina dirurik ez du momentuz? Finalik, bez? Ja, noski, batek bestea dakarrelako. Mikel, Gaur? Gaur, akaso? Gaur? Ze falta ote zaigu ba, Mikele? Ez dakit. Ja, hori ere arazoa da, Analisia egin eta erantzunik ez bilatzea, Mairu zure ustez? Ez da egit, bez? Arazoa da. Bueno, ikusiko dugu gorkoak zerra garren. Momentuz eta kontratuak eta gogoan izan da, badakizu Mikele, 5. saiora iristen denak, biluzeko eskua abestu berri izaten duela, musikoa den kasuetan behintzat, musikaria bada. Eta Mikele, zu musikaria zara? Gitar jolea? Oain igual ez. Orain igual hartu egitaizu ez da? Bueno, gaur aurrera egin eta ikusiko dugu. Zer da garren, Miluzek, ados? Animo bikote, sorte hon? Arantza eta Antxon, ongi etorri. Eskerrik asko. Zeran zauzie? Ondo. 3. saioa, batzuk 0 euro, beste batzuk asko daukatelako. Bestak beste 1.500 euro, final oso onak egiten, Antxon. Bai, baina, bueno, ez da, ondo eta oso ondo. Final oso onak Baina izan egiten. leiken, bestela, bai, izan leiken. Ondo. Mutrikuko institutuan irakasle, Arantza? Ikasleek eta posik egongo dira, zu ikusita. Seguro, oso pozik. Neu animaten. Elgoibarren zu, Antxon, irakasle? Bai, bueno, Elgoibarren irale nagon, eta, bueno, aprobetxako dute gurantzisak, eta eskerrik asko moten dozten animo gaitxik, irakasle eta irakasle ido. Gure maia zitiz zerbait erakutsi nahi ez? Zena ondo. Oso ondo, eta bestak beste esango dugu hemen dirutxu asko daukagu jokoan Miluzen, eta lortu eskero Arantzak eta Antxonek, nahi dute bai, Sahararen aldeko, euren elkartera bideratu diru hori eta bar. Jala, elkartera hori da. Zorte on bikote. Eskerrik asko. Hirugarren bikote berri bat gurean. Oier eta Zoiartze ongi etorri, Gabon. Eskerrik asko. Gabon. Nondi gatoz? Zumaiatik. Zumaiarrak, kasta ona, Lejona. Bai, ez da? Eta ikasle finak, gainera, Oier, ze ikasita? Ikusentzun. Ikusentzunezko komunikazioa. Bueno, joaten dira ikasle finak, bestelakoak ere bai. Zu fina. Fina. Ikasle fina. Ikasketa bukatuta orain? Guain lanian hasi berri. Hasi berri? Hasi berri. Non? Eta zertan? Bilbon, begira ekoestetxean. Begira? Ondo. Begira, hori da. Ondo. Bikain, oso ondo. Kamera atzean, aurrean? Atzean. Guain arte atzean. Aurrera joateko denbora gero ere izango. Egongoa. Ondo. Zoi hartzezu berriz? Historia ikasi gazte izan. Eta ari zara, zu ere barruan nonbait? Bai, oain ekain berrin nago lanian. Zer erra. Kobazuluan bertan ari zara? Horia, bai. Zer erra. Gia bezala. Oso ondo. Eta Miluzera etorri gara, Oier, ze asmorekin? Ondo pasa, eta zehose ateatze badeu, Asko sobeto. Bai. Elburu nagusia ondo pasatzea. Hori da. Bai, Oso ondo gogotxo. bikote, gu hortan laguntzeko preste. Animo, zorte hon. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ongi etorri guztioi, ondo pasatuko dugu, baina zeo zer gehiago albada. Entzun ondo, Miluzeko zakua 85.000 €175 euro! Ondo pasatzeko asmoz, Pasaiako gure lagunak, haupa Pasaia. Eskerrik asko gartzeari. Carmengo Ama Institutotik. Zora garri. Aitxa, eta hasi aurretik, lehen beste trikimailu bat ere, txaron, Maite zaitu zegu, Miluze, txalero bat etxeko, Justu beste herritar horri ez, igual, baina gainontzeko, Toren komentario extra bat. Bai. Askoz guapo zara aurrez aurre telebistan baino. Eskerrik asko. Dinot. Lanean hasiko gara puntuak biltzen, arrasto gure lehenengo proba, eta lehenengo taularekin, Mikel Mairu, hasiko gara erantzuten? Bai. Venga, lehenengo arrastoa. Ez du kolorerik. Ura. Ez? Airea. Itzala. Batzuetan eskertzen da bere presentzia.
Eskabiltz txarto, Freskotasuna. Hotza? Oso ondo. Ondo. Miguel eta Mairu abiatu dira eta ondarrora azkenean, 80 puntu, fresko hotz, bai, geixea gerturatu da. Ze ondo, ze ondo. Bale, bigarren taula. Eta lehenengo arrastoak dio, bere talde gogokoena Osasuna da. Jago Arrasate. Medikua. Baloia. Margo berdea kendu dit. Erizaina. Zumaian lehen nahiko... Oso gertu zuek, Berdea ipatu da orain. Zerbait? Farmazia. Farmazia. Oso ondo! Farmaziatik, 80 puntu. Osasunarentzat oso onak puntu horiek, Berto! Gustatzen zaitazko gero Miluza ikusta duten ini oso txarnailako arrastuetan. Asmatzen zuienien. Bai, Zaten dute etxerik, bai zela jaki donatakuz. Ondo! Horixa, elorri ozuek ere... Ega, ba. Hirugarren taulan lehenengo arrastoa. Zintzilik egoten da normalean. Pertsa. Tximinoa. Bueno. Bombilla. Zer? Bombilla. Tamaina ezberdinetakoak daude. Arrasto onak. Arropa. Kanpaia. Zer da, hau! Aupa! Zer da, hau! Beste 90ko, bai? Mikel Emairu kontra kasonetan. Oso ondo! Azera ezin hobea, Parekatua. Jarraituko dugu bide beretik. Bai. Mikel Emairu, hartu lekua, ba. Arantzan txon bestaldean. Imitzia batoz. Ozen? Eta denbora. Ja. Pentsatu ondo, Eta hasi. Telebizinoi, ordenadora, jateko, errezeti, labi. Mikroondas. Bai, Mikroondas. bai. Matraiu, baratza, pintxa, eskultori, arkeologu. Bai, eta? Bero, Arkeologu, Aurriak, eurak, aztarnak. bero, Gaztarnate gixe, koazulu, Ze aztarna? Zer da hori? Aztarna, azurra, eskeletoa. Bai, Bero. eta horrek ze osatzen du? arkeologia, Ez. aztarnak, Momia, Hitz bat. eskeletoa. Beste bat ere egin ba? Buru ezurra, Harriekin. harriekin. Arrisakin, Tira, aztarna... Fosila, Hirugarrena, ezkar? Mikel Emairu? Ozen? Patxi, eta animalixe besti Bai, nortu dira. aztu. Ez. izenak. Jo, Miki, Pato Donald. Tom eta Jerry, ez, Pato Donald eta... Bai. Pertsonaia asko burura. Bai. Bugs Bunny eta Lucas atea behar genituen zehazki. Eta fosila esan dugu baina denboraz kanpo. Bai. Bai. Orduen bat, hogeina. Ondo, aritu gara da, Eta alde ere. Arantzantxo, hau gainitu barra dago. Bai, Prest? bai. Hartu lekua ba. Oier, Zoiartze, estreineko, zimintziotan, asmatze lanetan orain. Bota proposamena beldurri gabe, Demora. Eta, hasi. Soinekoa. Itxasoan. Bai. Lamia. Lamia, oso ondo. Oso ondo. Oier. Bigarrena. Bokaiua. Sandwicha. Jatekoa. Maionesa. Bai. Zoragarri. Demora dago, Adarrak. Zer? Erregia. Bai. Erregea eta? Eta... Tantzaria. Erregea eta? Arlekina. Bero? Nola. No zain zaio. Erregea eta? Eta... Laguntzaia. Bez. Zaite dituna. Ze, bai, hori da? Magia. Malabarak. Zer ari da? Zer da, Pares. Bai. Eta nork egiten du hori? Nork eragiten du hori? Paiasuak. Ba, arlekin jauntzat eman modu, guadoz. Bufoia. Ba. Bufoia. Bai. Aseran.
Azeran ere eman genezaken ontzat, baina ikusi nahi genuen arantza bufoiaren egiten. Beste minutu erdiz, orduan. Bai, bufoia dabe, bai, Bai. Ondo, 60, hau pasadek. Barri. Oier, zoiartze, zuek orain bufoi lanetan, nolabait, gu entretenitzeko. Imintziotan eta? Bueno, hartu lekua. Bai. Mikel Emairu bestaldean. Beste hiruko bat lortuko bagenu. Kalterik ez, denbora! Hasi. Vale. Fletxa, arkua, labana, Norbaitil. Ez da labana. Eiza. Ez da labana. Espata. Bai, ezpata. itxasoa, Bai. pirata, Jateko arraina. Bigarrena. Bai, ai. Hotza. Sua. Bai. elur panpina. Antortxa. Oso ondo. Lasterketa. Eta? Lekukoa pasaten, korrika. Zer da? Korrika. Errelebo lasterketa. Bai, oso ondo. bai. Eta? Zesan duzaz. Arraina. Bai, eta? Arraina izatu. Ez, beste azaltzen. Espata. Lantza. Espata? Espataraina. Bai. Ondo. Zora garri, Imintzioka hasi eta zoiartzek eroglifiko bat ere sortu delako bidean, batetik ezpata, bestetik arraina, oso ondo. Danak, 60 puntu. Eroglifiko batzuk orain. Lanien gogor jarriko ditugu gure lehiakideak. Mikel eta Mairu zeuk hasi erantzuten. Lehenengo eroglifikoak dio, denpora. Iruzurraz konturatu zen. Bai? Bekoa da kero. Bale. Eta on zer? Bankero. Kero bai, on bai. Zer gehiago? Pertsona. Honezkero. Oso ondo. Oso ondo. On ez ikusten dugu, señor Rokinez esaten dugu. Honez, keroro. Rorik ez, honezkero. Oso ondo. Mairu, etxeko lanak ondo egin da, Bai. Bigarrena, denpora. Kostata baina erori zait. Beto. Bai? Beto. Ontza. Ontza. Hor. Betortza. Oso ondo. Betoren 3 silabatan, azkena ez dugu behar. Beto, ontzari. Neori erregaitzeko ordezkatu hortza. Betortza, kalmilu, Oso ondo. Eta betortzak ondo zerraztuta etorri gara gaur, Zora garri, bitik bi, 1 puntu. Arantza Tantxon, eroglifikotxo batzu bai? Bai. Lehenengoa, denpora? Urpean dago. Amona, urpean dago, sormena... Horrez, lehen esan zu. An. Venga. Amona, egin eragiketa. Horremena... Anetzoa. Anemona. Bai. Amona eragiketa egiten dugu, emona. Ederto, anemona. Bale. Anemoni, marrun. Anemoni. Bai. Ez dakit. Nik bota, ez da. Bai, Anemoni. Ondo. Bigarrena, denbora. Nekatzuta bazaude, Joan. Da zein Ez. Ez? Lo. Lo bai? Lo... Xoxori, xixiro, zein Nekatuta bazaude... Lo zijoan. Lo... Nekatuta bazaude... Lo egin, lo lakartu... Ez, zeta bat beharko dugu, los... Lo sartu. Lo zorroa. Lo sartu. Lozaku. Sakura da. Sakura, ese hori zeta gaitxek aldatu da, Sakura. Lo Sakura, Frida Kahlo, lo beharko genukelako. Lo Sakura, Sakura. kartak Sakura esaten zuen. Bueno, 1 puntu ez, baina Sakura... 50. Ondo. Oier zaiartze, erorifikotxu batzuk asmatzeko prest, seguru. Erto. Saiatuko gea. Lehenengo da, denpora. Zu baizu, Tentela. oso ondo. Bizati ditu eroglifikoak zen behar du goian, amarri ingelesez aurrela deitzen diolako, esaten diolako, Charles hirugarren erregeak. Ten, hotela, oken dute tela, tentela. Oso ondo, bigarrena, denpora. Non pasatuko dituzu oporrak? Oin... Bale?
Oin. Oin, en. Venga, beti goraziko gara. Oin, en. Osatu, Oin. oi, Oi. hortxe. Lanean. Hori bai. O-ian, eta Ean. o-ian, ean. Ah, Oianean. Geruzaka. Bai, bai. Bitik bat, ondo dago, 50 puntu. Ondo. Eta txalokazia denez gero jarrai ezagun hortan, txaloko behar diegu Teknopoliseko lagunei. Oso ondo. Teknopolisek 25 urte bete bai ditu hau bazuek. Zientzia, divulgazioa, euskara sustatzen. Ezinbesteko elkarrizketa zoragarriak zelan aukeratzen dituzten gaiak zerrez eskaintzen dizkiguten gai horiek guztiak, ni oso fana nahi. Baita ni ere, eta beti etorkizuna teknologia berrienak aplikatuz, pentsa, 25. urte hurrenean, 20, zenba denboraldi izan dira? 26 denboraldi, alegia, denboraren langa ere gainditu egin dute, beraz, Teknopolis, 6 horretan, Teknopoliseko lankide guztiei gainera oso gertutik ezagutzen ditu geuretako asko, eskerrik asko, eta gainera balio izan dit, bitu gauze bat, kultura esaten durien, ezta? Bai. Zer da, kultura? Ba, kultura zientifikoa, geure ze parte dan, eta kultura zientifikoa zalantza barik euskal kultura dela, eta ze ondo adierazten Zuri zuen. esker. Aupa, zuek! Teknopolis, ni esker, bazuek. Adimen artifizialari esker, esaterako Pasaiako gure lagunek ja, etxetik barrera duta ekarri dute. Miluzeko eskuaren abestia ez dala, bai ez da? Zer diez, hologramak edo? Bai, denetik dago hemen. denetik. Teknologia Vale. berrienak aplikatuta, abesteko prest. Bale? 1, 2, eta 3. Tekno bertsioa, oso ondo. Vale. Bikain. Badakizu zer datorren azken egunien iluzen. Denboraldiko azken egunien CD bat kaleratuko Baita ere, dugu. abesti honenekin. Publikoaren bertsioarekin. Lortu nahi duenak gasolindegi honenetan izango du. Lortu nahi duenak doan emango dugu. Ia batek nahi badu. Bai. Horbaitek entzuten duen. Miguel Emairu, prest? Bai. Guazen ba, hoxe zuen eskua. Bitxia, baina egia. Lehenbiziko galdera, asteko zein eguni buruz idatzi du kantu hau Olaia Intziartek. Mikele musikaria, erantzuteko desiatzen. Astelena. Bai ez da, aukerari beharri gabe. Hortxe Astelena. Batzuk azteko, oso ondo. Eta aurrera. Nola esaten da kilimak alemanez? Gedonsch, unfuchs, zuruzurrensch edo faschensch. Horrelako zerbait. Ez horrela. Zehazki horrela, bai. Zehazki horrela. Bai. Zurruzurrentz. Zurruzurrensch, Nahiko euskalduna hori. Gedons. Oso ondo. Ene? Nor da margolan honen egilea? Monet, Munch, Gauguin edo Cézanne. Munch. Montx. Antxoni Oso ondo. ies egin dio erantzunak, boto. Baina da, el del grito. I? Horatu Mikel eta Mairuren handik abiatuko dela esku hau. Bizkaiko zein herri da argazkikoa? Mungia, Ie, Getxo edo Legitxo. Getxo. Algortako Bertozarra, ederto. B. Zen mendetan eraiki zen Taj Mahal eraikina, 16, 17, 18 edo 19 garrenean. 17. Oso ondo. Oso fin. Hau ikusi behar dute, egune Bai, ez baten, da. Bai. Merezi du, bai, seguruenik. Hau Bitxia da- baina egia, esan bezala, enuntziatuak gogoan izan eskak. Horrendik ere, aurrera inartu dugu, ez da? Bai. Ze musika talderen bertsioa egin du Berde Pratok? Atrapatu arte Urgez madarikatua Ez duzu inoiz Ezer ulertuko Neu gorriak kortatu eskorbuto edo zikatriz. Kortatu. Ez duzu inoiz ezer ulertuko
zuretzat, kalean gertatzen dena. Pasaia, gero hau abestu behar dugu elkarrekin, Bai. Mikel eta Mairu lanean, askatu nahi? Ez. Aurrera, ba? Zein telesail hasten da kantu honekin? It's jungle out there. Disorder and confusion everywhere. No one sees. Mr. Bean, House, Monk edo MacGyver. Monk. Hau pasuek. Bakizu MacGyvergaz maite mindutoten nintzela gaztetan, benetan. Ni Mr. Beanekin ere, bai. Maite minduta, sexual. Sexual. Bai, Osea, maite mina eta beste min batzuk ere bai, orduan. Bai, sexual. Vale. Eta gero, Houseekin nagusitan. Baita ere. Mr. Beanekin ez, Ez. Sexualez. Hogeita bere mitoa ditu. Mikel Mairu! Seguru konturatu zaretela noizbait dio azalpenak. Eta hal ere, aurrera ingo du. Bai. Nola esaten dute hortza azpeitian? Aiska, maska, kaska edo oska? Oska. Errebotea. Kaska. Ondo. Ondo. Eta? Zuk ere ez, Esan bezala, bitxia baina egia da, seguru konturatu zaretela noizbait. Mikel Mairu, nor ez da 1980ko hamarkadan jaioa? Izaro Andres, Lider Nando, Olaia Intziarte edo Dana Herriaño. Lide Hernando. Bai. Olaia Intziarte. Ota bai? Olaia Intziarte. Bai? Dana Herriaño. Hori bai. Eta Zumaian ere askatzeko aukera. Ez? Oh. Bai edo ez? Ba, azken errondara, Bazken erronda? Nola esaten da agur hungarieraz? Uvasti, abedetxi, blez edo vizrat. Zehazki, Bai, zehazki, bai. Aztertuta. Kurtsoak emate ditugu. Bai, izan itzen bertan, eta... Bikote? Abedetxi. Ez? Blez. Bislat. Ondo? Ba, saiatu beharko zinatekete. Bota Eta orain? zezer. Eme horri esker? Zoiartze. Saiatzeak ez dauka zigorrik, beraz? Bikote? Ez. Kale, ba? Eskomo denik ez? Perfumea berdina, baina bakoitzaren usaina desberdina, perfumea. Bai, usainarekin egin beharko nuen lotura hori. Ze, animo, ez dute berezi. Ez dute berezi. Txalorik ez! Ez dute berezi. Oso txarto. Ezabatu txaloi. Arantzantxon, bigarren eskua, orain txaloek merezita. Uste dituzuen? Irabazi txaloa. Bost, sinonimo. Hauetatik, ze banderak du gurutze gorrikoaren antza Norvegia, Suitza, Suedia, Finlandia? Suitza. Osondo. Ah. Entzun. Ore bat, luxu bat. Hasiera manuen nolabaiteko bildur pixka bat, ezta? Lehenengo edizioa etxetik jarraitu nuen, espektatiba askorekin. Ze kirol kazetari, entzun dugu. Elena Azpeitia, Ane Muruamendaraz, Zara Gandara, Ainize Vega. Ane Murumendiaraz. Haupane. Gure Ane, erre. Ze telesail hasten da abesti honekin? Mr. Bean, MacGyver, Rex, House. Mr. Bean. Oh. Argi Eta ni horrekin. maite minuta bere begiradarekin, Bai, ez da. Ze gutxirekin zenbat esaten zuen, Mr. Beanek? Oh, idolo bat. Bost sinonimo? Zein erabiltzen duzuzuk? Venga, beste bat. Nongo hiriburua da Ljubljana, Eslovenia, Lituania, Letonia, ez existitzen. Esan.
Bai, Antxon Zueza. Eslovenia. Bai. Vale. Denbora, aldea. Listo, bai. Bai? Probatu egin nahi duzue? Bai. Txaloak irabazteko gogoz, Venga. Denbora, aldia, aroa, garaia, sasoia. Oso Ondo? ondo. Bai, ondo. Bai. Txaloak orain bai. Orain bai. Komodina. Eta komodina ere, bai. Oier, Zoiartze, zuek txaloak ez dakit, komodin bat eskertuko zenukete, ezta? Bai. Ozen ba, hirugarren eskua. Maitasuna zerbait intimoa da, baina... Borobilduz, zenbat kilometro daude Legazpitik Azpeitira bide azkarrenetik? 16, 26, 36 edo 46? 26. Ondo. Ah? Eta bigarrena. Maitatu aski ez pentsa enbeste, buruak bihotzak behar duega, zergaitik bizi beste, izan gaitezen ordea garena. Zer ezkutatu dugu Julen Alonsoren Norberak garena bestian. Ahotan, nahietan, menpe, desiotan. Ahotan. Rebotea. Nahietan. Zergaitik bizi beste, Nahietan. Oso ondo. izan gaitezen ordea. Garena. Eta hirugarrena. Zein herrialdetako banderak ditu lerro horizontal gehiago? Errusia, Argentina, Uruguay, Chile. Bota bat. Argentina. Ez, Argentina ez da izango. Uruguay. Oso ondo. Ondo. I? Nola deitzen zaio ezkerreko eskuaz baliatzen denari? Hotxan dion. Txaboa, txoboa, txiboa, txuboa. Txaboa. Txoboa. Vale. Rebotean fin, Eskak? Te batzuk? Zela esatezuzuk? Eskertia. Eskartize. Bai. Maia da. Julen? Bai. Bai. Aurrera ingo dugu. Gorputzeko zein ataletan dugu astragalo ezurra. Aurpegian, besoan, gerrian, edo oinean. Gerrian. Oina. Hori ere, asmatu. Askatzeko aukera ere, bai, noski? Ez? Apa Zumaia. Ze urtetan inauguratu zen Donostiako antzoki zarra? 1853an, 53an, 63an, edo 73an? 1863an. Zorte gutxi, Zumaian? Eskaz. 53. 1853. Zarra baita. Maitatzeko. Zeta. Eskatu nahi? Aurrera ingo dugu ba. Zein formakoa da stop trafiko seinalea? Zirkulua, karratua, oktogonoa, irukia. Bai, oktogonoa. Oktogonoa. Ondo. Teorikoan fin. Maitasuna zerbait intimoa da, baina eta azalpenak dio Karmele Jaiok bibazuek saioan esandakoa. Karmelek esandako zerbait orduan, hemen eskutatu duguna. Bere azken liburuari buruz, seguru. Seguru. Oier Zoiartze, probatzeak ez du zigorrik eta? Bai? Oier? Itzo dakau hor. Ba, segi ba. Ba, asmatu egin behar da, hau azkena da. Ez. Ze ezkutatu dugu eskabidean taldearen gure unea kantuan. Herria, elkartasun, lagun talde, familia. Elkartasun. Elkartasun osoa. Oso ondo. Bai. Ez da azken galdera, baina niretzat bai. Bai, ez da? Azken galdera, neukera bakitzot. Ira zikala erabakita. Aprobetxatu azken aukera beraz. Maitatzeko moduak irakatsi egin dizkizute. Dizkigute. Ah, Dizkigute. Vale. Ai. Dios, esan indegu. Guain asmako.
Bueno, beste aukera bat, Ilaski. Venga, venga. Hola, puntu gehiago. Zetel esailazten da, kantu honekin. Bai. House, Walker, Texas Ranger, MacGyver edo Rex. Rex. Bai. Oh! Venga, zeta badau. Eta? Agertu dage. Igual baino. Iguala baina ondo. Maitatzeko moduak irakatsi egin dizkigute. Guri. Bai. Vale, Oso, vale. Vamos bella. Maiara. Ondo. Markagailuak zein da zuzenaren aurretik, 550 puntu. Oresa Elorrion, Ondarru 390 eta Komodina, 400 eta Komodina Zumaian. Atzetik baina komodinekin zuek, aurretik neska komodin barik. Ia baliogarria den komodinak erabiltzea, zein da zuzena honetan lehenengo errondan. Banderan animalia bat dute. Mexiko, Butan, Uganda, Eslovakia, Zambia, Tanzania, Kambodia, Moldavia, Papua Ginea Berria, Serbia, Sri Lanka. Mexiko. Bandera erdian arrano bat. Segure, Tanzania gero gaberan. Zaten, no? Tanzania. Ezpa? Papua Ginea. Osondo. Herrialde honetako hegazti nazionala ageri da. Sri Lanka. Dragoi bat, ikus daiteke bertan. Uganda. Dale. Uganda. Kurrillo bat hemen. Kambodia. Templu bat agertzen da, baina animaliarik ez. Oier zei hartze bakarrik geratu zarete. Bat asmatu behar komodina daukazu ebe bai, edo... Zambia. Arrano bat. 50 puntu planto egiteko aukera, edo akats bakarra dago. Ja. Eta saiatu... Ez que eskit. Zer ingo dugu? Planto. Planto. Planto, 50 puntu zuentzat. Eta Eslovakia zen, gurutze batekin animaliarik ez duen bestea. Bueno, urrezkoak izan daitezke puntu horiek. Bigarren errondara goaz, eta bigarren errondan zer jakin nahi dugu? Argentinako probintziak dira. Córdoba, Chubut, Salta, Santa Fe, Tucumán, San Luis, Choco, Mendoza, Formosa, Puebla, Chotis. Córdoba. Herrialdeko probintzia. Mendoza. Osondo? Mendebaldean. San Luis. Erdialdean hau. Santa Fe. Fede guztiz. Ondo? Chubut. Patagonia eskualdean. Formosa. Ipar ekialdean jokatua. Bai. Ez da. Komodina beleko. Bai. Komodina. Etzen agian jugadarik onena. Salta eta oparia, Zumaiarrei. Komodina. Komodina, erabiltzeko aukera. Osondo. Eta Tucumani esker, 150 puntu, Zumaiara. Hirugarren errondara goaz, Oier zei hartze zeuek hasi erantzuten, eta Asiako hizkuntzak dira. Kemerera, Jabera, Tamilera, Tagaloa, Kazajera, Aimara, Uigurrera, Kornubiera, Bariba, Urdua, Gilandera. Kazakera. Turkiar hizkuntza. Kemerera. Kambodiakoa. Urdua. Indian, Pakistanen. Tagaloa. Filipinetako hizkuntza. Mikel Emairu.
Bariba. Afrikakoa dago ba? Jabera. Indonesiako Java uartean mintzatzen da. Hilandera. Iraniar, hizkuntza. Tamilera. Indian, Singapurren, Sri Lankan. Azken aukera. Taula osatzeko. Uigurrera. Aupa! Txinan, eta 150 puntu gehiago, Zumaiara. Markagailuak onela geratu zaizkigu 530 puntu lehenengo markagailuan Mikelek eta Mairuk, Ondarrun, Arantzantxon, 380, 780 Zumaian, aupa! Arantzantxon, 3. eta hauxe azkena. Hauxe azkena. Haze ibilbidea hori bai, Bai. 11koa osatu bai genuen, urrezko galdera bat ere zuzen erantzun 1.500 euro pilatu dituzue. Eta azken proba honetan, komoinaren erabilerarekin ere argi ikusi da, izpiritu eskuzabala duzu batzuk oroar. Izan ere eta gogoraraziko dugu, 1.500 euro hoiekin, Arantzantxon, zer egiteko asmoa duzu, Ba, bueno, jala elkartia emoteko, eta, bueno, zertan ibili ba hori ja elkartin pentsateko. Teiatu barritxu igual errefusiatuen kanpamentutan, bueno, hori elkartik pentsako erau. Bestin galdetu gendun, eta adibidez teiato bat eitxi, etxe batena, 5 euro da. Pentsa. Pentsa. Hiru baditu. Txikin, asko eleike. Bueno, esango dugu, besteak beste, Saharako errefusiatuei laguntzeko eta dala zuen elkartie. Zer egin dezakegu? Hala ere, Arantzantxon, beste danok. Elkartekin bat egin, edo zelan lagundu aldabe bai? Bueno, oporrak bakean deitzen den programa bat, bertako umik eudi pasateko Euskal Herrixan, eta hainbat lekota torten di, eta aukera Izen emon, parte hartu, batez bai. Antxon buruen euki, ez da, esaten dune bai. Askotan astu egiten zaigu, inguruen daukagune, eta buruen euki. Udabar, ontxe, azte santo aurren da izaten da apuntatzeko, eta zagitzen da, eta sasoi ontxe da adibidez, ba... Epea proposa hauxe, ez da? Bai, hemen gure baztetan da, beti jende asko oten da pausotxo moteko goguan, eta animatuko nego geunkez, danak eurak idazten da pilo bat, norberantzako eta norberaren etxekuntzako eta oso aberazgarri. Guk asko irabazi dugu zuek ezagututa. Arantzantxon, eskerrik asko, tortiarren! Ondarrutarrak agurtuta ba, emetxe, Miguel eta Mairu sendo, Bueno, saiatu gea. Etxera joateko asmorik bat ere gabe? Bueno, ez, ondo gabe. Bai, ez da, oierzo jartze zuek gaur iritsi eta... Ondo, nahiko ondo, Oso ondo ere. Azken bi taula hauek ere asmatuta, alegia privilegio bat irabazi dugu, erantzuten lehenbizikoak, Oreixa Elorriotarrak izango zarete. Bikoteak prest? Bartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Norri izan da 2023ko Nafarroako bertsolari txapelketako txapeldun ordea. Joanes Ilarregi. Eneko Lazkoz nola esaten da egunon katalanez? Bon dia. Bon dia. Nola du izena adimen artifizialari euskara irakastea helburu duen proiektuak? Paso. Gaitu, zenbat silaba ditu Zaramaga hitzak? Lau. Ze herrialdetako presidentea da Marcelo Rebelo de Sousa? Paso. Portugal, zenbat egun ditu 2024ko otsailak? 29. Bai. Berak idatzitako zein libururen edizio berritua eman du argitara Bernardo Atxagak? Paso. Bi anai, zein postutan jokatzen du Unai Simon futbolariak? Portero. Atezaina, bai. Zein talderena da Angulele abestia? Paso. Zetakena, zenbat da 37 ken 23 gehi 6? Bat. 20, Asiako ze herrialdetako dirua da ringita? Paso. Malasiakoa, ze urtarotan ospatu ohi da Baztandarren biltzarra? Paso. Udan, zein euskal hiriburutan dago Xao kaia? Paso. Baionan, Alemaniaz eta Frantziaz gain, zein herrialderekin egiten du muga Luxemburgok? Paso. Belgika! Belgika! Bueno, jokatzeko bada, bota aukerak. Bai, bota aukerak. Matematiketan alperrak, Bai, oso. Halako baten erantzua izango da, bat. Ja, Urrengoen, esperantzakin Bai, gabe. ez da? Neskak, hori da honena, irakurketa honena. Urrengoen elkarrik ikusiko garala. Apa zuek! Gaur bertan, iritsi gira, Zumaiarrak, Oierzo Jarte,
Ondo. Ondo. Doktore, Hombre. Eskake jauko. Argitu gabeko datu bat, Oier, eta konfesa ezazu orain nahi baduzu, ondo entrenatu datorri gara miluzera, ez da? Ez asko, eh? Eh? Bueno, are, etxian ikusi deu. Norekin batera? Amamakin. Esan digute hori, Oier aritzen da gauero amamarekin miluza ikusten. Amuman Bai, izena? bai. Amuman Maripi. izena? Maripi. Ba, besarka bat, eta garaipen hau zurea ere bada. Bai, Nola bai. Orain artekoa, hemendik aurrerako ere izan daiteke, Oh, eta ja. Erne, gaur, Maripi, jokoan, 95.175 euro. Haze pentsioa Maripirentzat. Epa! Pentsa, Larogeita 5.000 euro irabaztia. Hartuko genuen, bai. Zumaia ondo, Pasaia ere bai, eh? Apa Pasaia, Apa publikoa zuek! dentatik gaur. Carmengo ama ikastetxetik. Antxe ponte ikusten nola ikusteken. Maripi igual urduri egongo da. Seguru denik. Eta aplikazio hori ez dio kasurik egingo, Oierren keinu bakoitza ikusi Hori nahiko ba. duelako, baina, bueno, beste deialdia, Ez da bai, atara aplikazioa eta nahi bazuie zuek erakutsi ze jakintza daukazuen, azkartasuna saritzen dugu betxetik. Oier zei hartze hemen zuzentasuna sarituko dugu, munduan non gauz, ipar hemisferioan, Bai. ego hemisferioan, non gauz. Iparrean. Vale. Bazakoa zuentzat. Oso ondo. Hori espatuta, ondo. Oso ondo. Oier, zei hartze. Sorteon. Ego hemisferioan daude. Denbora. Serengeti parkea, bai edo ez? Iguazuko urjauziak. Saharako Aiun, iria. Denali, mendia. Txinako arresi handia. Machu Picchu. Jordaniako Petra. Punta Cana. Siberiar taiga. Papua Ginea Berria. Ipanema hondartza. Egiaztatu egingo dugu egindako ariketa, eta lau akats. Denbora dago ariketa egiteko. Lau akats. Lau akats. Salvatzia da, txen. Aldaketak egin, azken segunduraino. Denbora. Oier eta zei hartze, ariketa eginda, urrezko galdera. Euskal Herritik hurbilen dauden biak dira denbora. Euskal Herritik hurbilen dauden biak dira. Urrezko galdera. 1000 euro jokoan. Denbora, sartu bat? Zamos? Erdizkar deporte. Sorte askorik ez dagoen beste, aldaketekin eta? Ja, ez, batez. Bidaitxu bat bai ez da, sakuan da Claro. diruek eta Bai, eskuratuta ez da? Zozengo genuen, bai. Iguaztuko urjauzietara adibidez? Bai ezkore moan jarrita, zuzena da. Argentina eta Brasil arteko urjauzi ikusgarriak ego hemisferioan kokatuak, bai? Ego hemisferioan Papua Ginea Berria, bai? Ozeaniako Irla, ego hemisferioko leku. Ai, joango nintzen. Erakargarria. bai. Gogenen moduen. Siberia.
Errusiar lurralde zabala, iparraldeko Asian, ipar hemisferioan. Machu Picchu. Ego hemisferioan jarri dugu. Hau ikusteko, Noiz erungo nozuzuk ni olako bidaiaren? Ados, zain egoen, eskaeraren zain. Machu Picchura jungo ginen gustora. Aste santuan. Aste santua harinda. Udan. Machu Picchura eskari egin behar da gainera. Bai, ez da? Bai. Baimena eskatu. Ipar edo ego. Ondo kokatua, ego hemisferioan, Peru guztia bezala alegia. Egoaldean. Txinako erresi handia. Hau ikusgarria izango da, Ez dugu ego hemisferioan jarri zuzena da. Txinan dago noski eta Txina osoa bezala ipar hemisferioan kokatua. Punta Cana. Egon zara Punta Canan? Ez. Hemen jende asko pulseratxoa jarrita, ez da? Karibe itxasoa Punta Cana. Turismo alferro hori. Oier jartze Punta Canara. Hartuko genuen, Bai, ez da. 125 eurorekin ondino ez, 85ekin bai, Punta Cana. Aldatzen ibili zarete, Hemisferioz. Ego hemisferioan geratu da, zuzena da? Ez da zuzena. Punta Cana ipar hemisferioan dago, Jordaniako Petra bezalaxe, Denali mendia ere bai Alaskan pentsa, Saharako Aiun hiria ere ipar hemisferioan kokatu behar zenuten, Sahara basamortua bertan kokatzen baita, eta azken bi akatsak, Serengeti parkea Tanzanian, ego hemisferioan, eta Ipanemako hondartza. Brasil ez osoa, baina gehiena ego hemisferioan baitago, baita hondartza hau ere. 125 euro azteko, urrezko galderan 1000 euro jokoan, Euskal Herritik gertuen dauden biak zeintzuk diren jakin nahi dugu zuen erantzuna izan da, Saharako Aiun hiria. Euskal Herrian Iruñea hartu dugu referentzia moduan, erdigune moduan. Zuek Zumaia, akaso? Bai. Claro. No, hortxe dauz. Sahara, zuzena da? Ondo, 2000 kilometro luze baino ez baititu Afrikako basamortura. Jordania igual zen. Nola biet? Denali mendia. Zer esan duzu? Kanada nola esan dezue, Urruti gatzea. junta ego. Zuzena da? Petra, Jordanian behar Oierrek esan baitu, bai, berandu esan, bekote, baina derramari bat ere ez, oierrek arte, gaur iritsi minutera, finalerainoko bidea egin dugu, eta horreman gehiago, Apatuek, zei Eskerrik asko, etxeko guztiei ere gurekin bat egite